Ikusi, ze jartzen duen hemen. Sartu nahi duenak, atera ahal duenak. Zakurrak epe badaude, ze izango te dago. Ezin da ireki. Iba, pertsona bat, duzia. Egunon! Arratsaldeon! Berdin, untxa! Bai, untxa. Ederki. Ate polita, Ez dut nik asmatua hori. Lanean hain zen araik, egun batez etxe baten aintzinean, sarrera aintzin, animaliko zako bat horua. Ni lasterka buelta egiten eta zer ikusten dut, sareran holakoa idatzirik. Ona. Ni Mikel zu. Bai, izena nola duzu? Izena? Frantzua. Frantzua? Ez Pantxoa, Ez. Frantzua. Frantzua, urtaskotarako Frantzua. Egoaldean egun batez zari izate, frantzese Françoise. Beraz, ez Pantxoa, ez Frantzua. Frantzua. Argi entzun duzu, Frantzua. Gauza da Frantzua, hemen atea itxita dakatzuta, baina hau irekita da, bai? Alpen ez da batek. Hementik sartuko gira. Bai. Frantzuak esaten duena, sartu gaitezke? Xakura hor da beha, Primeran. Hori dena nik eraikia, Zuk eraikia, Dena. Frantzua. Pilotaleku edarra. Dena, borrobila egin eta dena han gainean. Artista, zarazu? Bai, maitatu dut. Maitatu Hemen duzu. ere lehioak baziren, orai ateak. Ateak eginda. Denak nire obrak. Dena zuk eginda. Inorrek lagundurik, Hori bai, Ze uste duzu, eta hori hor, hori ere bai, aiba. hori. Teilatua hola zen, Bai. nik hola ezari dut. Etxe ederra, Bizitzen alda. Biztan da? Hori dena, izan dut, biziki maitatu dut, Bai. Frantzua, etxea bikaina ederra. Nola izena du? Pinpin txorien etxea. Pinpin txorien etxea. Bai. Eta hori zergatik. Sori bat da hori. Bai. Sori baten izena. Hor, bakatu, hemen ikustari nahi Ze zizkat? ikusten duzu hor? Bai, hor Kuba. Kubako bandera. Egia. Horiek niretako Kuba, 40. Aspalditik nire bihotzean ditut, horiek. Kuba zalea zarazu. Adiós. Che Guevara. Bai. Hori bai. Ernesto Guevara hemen daukagu. Badute liburu, Bai, gustoko dakazu, Kuba eta Che Guevara. Bai. Eta izan zara Kuban? Bai. Dela 10 bat, 10 urte, 10 urte. 11 urte. Bai, eta nahi nuna, atxurutuk ikusi, Bai. museoa, Che Guevarain museoa, mala museoa, Bai. erakostokia. Eta? Euri zapagada, meta, euri erauntxia ini. Bai. Etxia. Itxia? Hoi eguna, bat ginuen besteik ikusteko. Ze ikusi zen? Santa Clara horaitzen zira. Santa Clara. Bo. Se levanta. Bai. El comandante. Che Guevara. Lehen egunean berean, ze ikusten dugu Bilbo ostatua. Aiba. Gure biziko. Hane eskoldunak bai. Jende ona Kuban. Bai, niretako, bai. Bai. Hemen nahi diezu kubatarrai mezu bat didali. Frantzua, kamara hemen dagoela? Garai hontan duten agengurak azkar egon bizten, Azkar da. Eta iraultzaile. Hori da. Zerbait egositutan. Batez, banakien egun batez eguzkia ateroztuko zera. Eta itxaso bazterreara joan ginen egun batez. Eta ondartzako toalla da hor. Hori, politazkoa, Handik etorta. Handik Hane goxia, ondar zame, takitzomat kilometro. Bakarrik guretako, Zuentako bakarrik. Bakean. Primeran. Bai. Frantzua, kontatu dizazu, Kuban egon zinela, beste tokin batean egon zara? Gero laneko izaniz 10 bat aldiz Afrikan beltzan. Afrikan Togo. egon zara? Togo, bai. Benin. Gine-Konakri. Gabon. Kongo. Eta kipestatzu. Afrika tropikalean egon zara, ez da? Eta, basa mortuan, Basamortuan. Ez, 5 pizarreko hoteletan. Baina hor esan diozu, Buruetan, maino izten kau. lanean esan diozu. Lanean, bai. Ze lan zenuen, zen lan egiten zenuen? Topografo bat dituz. Topografo? Bai, nola, elektriko zentral, tiki batzuen egiteko. Bai. Ibaia bazterrean, erreka bazterretan, ala... Bai, eta ze egiten du topografo Mapak, batek? nik mapak. Zuk mapak. Egiten duzu, elkako aparatu horiekin?